Gure mintzairan ari gatzaizkizue beti emankizun untan, eta gaur arte martzialak euskaraz eginen ditugu. Rapa ere bai, RTZ taldearekin. Eta musika gehiago ere, Xabals kantariak, norabide xuriak diskaberria plazaratu baitu. Arratsalde on Ainoatik ikusten duzu, gu beti eskuin eta ezker ibiltzen garela, erreportaiak aktualitatea aipatzeko ongi etorri deneri. Yoshei Kambudo da Japoniatik heldu den arte martzial bat, eta berez badu esera bat, jo da eziketa, sei da zuzentasuna, kan da tokia edo etxea, bu da bakea eta do da bidea. Ondoan pixka bat helburua da bakearen bidea garatzen dugun etxean zuzentasun eta eziketa. 60 garren hamarkadan garatu izanen arte martzial bat da, Japoniatik. Hirojo Mushizuki jaunak du garatu, eta bere ikuspuntua zen nola egin Japoniako disiplina guztiak bateratzeko elgarrekin, baina zentzu aman komun batekin. Nahi du, nezuen ikusi, gorputz forma berdinarekin, altzenez kudeatu boxeoa, lutsa, lur borroka, makilekin, eta bar. Aspalditik zen behar historiko bat, zen arte martzialen praktika oso batukatea. Helburua da ez separatzea arlo bakoitza eta berezitzea gure burua hortan, baizik eta justu lortza harmonia bat eta osotasun bat gure praktikan. Hor duzun talda dute 7 eta 9 urte artean, txiki-txikak dira oraindik, baina gehienek deien dute Yoshei Kambudo motrizitate mailan. Hain gaitasun fisikoak landu ditugu, ikasi dute erortzen, ikasi dute hain gorputzera biltzen hain desberdinetan. Gaur egun ari garen egiten da pixkanaka teknika sartzen dugu mugimenduan. Helburua ez da teknika berez, da gehiago mugimendua ulertza, gero gauzak egiteko arriskurik gabe. Burua lehenik da umearen gorputzaren konsientzia garatzea eta sustatzea horretarako, lateralizazioa, koordinaketa jokoak iten ditugu batez ere, eta pixkanaka kontaktora goaz. Ume guztiak ez dute oposizioa edo borroka edo aurkaritza gustukoa, nego dute pixka bat jokoaren bidez egoera berriak proposatuako kaitea. Adibidez hemen helburua ez da bat ere batek unkitza eta besta ez, hor helburua da onartza bestak zunkitzea, ulertzeko ere zer den kontaktua eta orduan onartza egoera horiek berantago borroka gisa nahi baute. Badu borroka eta errespetu nahaste bat pixkat, zenta borrokatzen dugu, baina ere besteak errespetatzen dugu eta diegu minik egiten eta sobera bortitza. Eta ere bai, izan daiteke gauza den aldigo bizitza salbatu. Etortzen alda kaletik pertsona bat nahi digula jo edo, eta hau da tresna bat bizitzan laguntza dizuna besten gandik defenditzeko. Baina haur eta gaztei bakarrik ez, adin eta maila guztiei zuzendua dagoen kirola da, eta amets sareak Euskal Herriko osoko ia guztietara eramaten du bere eskaintza. Amets arte martzialen Euskal Talden sarea 2004an sortu den elkarte bat da, bateratzen ditu Euskal Herri guzian Yoshei Kambudo klubete ezberdinak, izan dadin Bizkaian, Lapurdin, Baxi Nafarroan, Zuberoan. Elkartearen helburua da alde batetik umeen garapena, hortan guk ikusten dugu heziketa helburu bat egiten dugunaren barne. Helburua dira Euskal Herri mailan koordinaketa batzua aseguratzea, amankomunean ekitaldiak montatzea baita ere. Saiatu dugu adibidez iaz 4 ekitaldi desberdin montatzen Euskal Herri guzian, eta aldi oro hizkuntza nagusia guretzat da euskera, baina klase guziak elebidunak dira. Klase batzutan mintzatzen da frantsesez, euskeraz eta erdaraz baita ere. Eta helburua da denak batera lortzea egoiten eta kirola egiten. Nik deskubritu dut kolegioan edo pixkat lehen, eta maite dut segitzea hori, eta ene gorputzat ongi sentitzen naiz praktikatzean eta maite dut lagunekin sekatu horrekak eta nola atera egura batetik eta. Maite dudarako eta borrokatzea eta aukerak ematea defendantzako. Gorka gaur Yoshei Kambudo ezagutzeko parada ukan dugu, zer errango zeneke kirolau ezagutzeko zalantzan den horri? Saiatzen duenak ez daki.
Orduan gauza beti simple da, zerbait ez dakigularik, berda ikusi, informazioak begiratu eta seiatu. Seiatuz ikusten dugu iazki zerbait gustuko dugunez edo ez, eta Josek Amodu niretzatola da, berda etorri seiatzera, berda ikusi, sentitu, bizi momentu hori gurekin eta nahi baute berriz etorri. Zalantzari gabe, plazer izugarri izan da guretzat ere, eta beraz, ikusentzulei ere gonbidapena egunen batean arte martzial hau beraien kabuz probatzeko. Norabide Suriak una hemen Xabaltxo kantariaren diskaberria 8 urte ez zuela olakorik egin. Xabaltxo bihotzarekin mintzo den artista osoa, euskal musikazaleantzat oroitzapen hainitz beti, urteak direlakotz taulen gainean ibilki dela erri-zerri. Berrogoi aurten. Gutxora bera, baina hori landarea beti handitzen da landarea. Gelditzen delarik hila da. Orduan, espero, landarea oino segituko duela. Xabaltxo beti eskuin eta ezker, eta egonaldian ere hemen bezala angelun. Importantea da konzentratzeko, ez? Alde batetik konzentratzeko, bainan denbora berean sekatzeko. Eta zure ohituretatik pixka bat ateratzeko, ez? Mugetatik harat. Joaiteko, hori da interesgarria egon aldietan. Betiko Xabaltxa ere, betiko leloekin egiazko ereserkiak euskal kantuzale eta bestazaleentzat eta denbora berean doinu lasaiagoak, aktualitatea eta gai minberak goxokiak batzeko. Oiu handienak ez dira baitez bada handienak ez, dira barneko gauza batzuk ez dutena baitez bada kanpoan oiartzun handi bat, baina sekolako indarra daukatena gure edonoren barnean, edonoren bizian. Guk xantza handia badugu, guk artistek gauza horiek kako txartean ateratzen alditugu, sublimatzen alditugu, loitik edertasuna atera. Zura idaja bidez bide maiz, beti bezala Xabaltxek alde guzietarat edatu nahi baititu bere doinuak, kantuak, erritmoak eta bizipoza. Publikoa konkistatu du, RTZ kolektiboak itzaletik, argira, aldarrikapen eta indarrez beteriko 14 kantuko lana orotara konkista proiektuaren bigarren zatia. Gu hasigira itzalean, hemen estudioan edo taileretan idazten, eta pixkanaka kontzertu batzuk egin ditugu, iparraldean eta hegoaldean, eta beraz argian izan gira pixka bat eszena gainean, eta afirmatu gira beraz talde bat bezala. Bada lan ere gibelean eta ez da zerutik heldu, ari gira pixkat astebururo, ari gira asteantzak ere, ez da gure lana, baina bada lan gibelean. Urte bete ezagutu genituenetik eta kontzertu hainitz eskaini dituzte, ezker eskuin ibilitira gelditu gabe. Egin ditu 35 bat kontzertu, egituratu dugu ere RTZ kolektiboa, gaur egun elkarte bat da, disko fisiko bat atera dugu, beraz bilan biziki baiko jabai. Kontzertu bat gero bi eta egin ditugu 30 azkenean, eta muga pasatugu ere bai, eta hori zen helburua guretzat, eta ikusi dugu beraz jendek nahi zutela japa entzun. Odeiek irekitako bideari segida hartu diote. Eta hildo horretan, publikoa gozeturik sentitu dute, euskal raparen gozea dagoela uste dute. Egia jaiteko, deia duela aspaldi Frantzian
musika nagusia da hip-hopa, beraz rapa, eta munduan zehar nagusienetan ezartzen dugu, eta ikusi dugu Euskal Herrian hainitzek entzuten zutela beraz frantses rapa edo espainol edo ingles rapa, eta nahi zutela beraz rapa hori entzun Euskaraz. Eta horretako gu horretan txartu gira, eta ezer kalkulatua, baina guk nahi ginuen bakrek rapa egin, horretako hasi ginen taileretan. Eta kontzertuetan ikusi ditugu jende batzuk gure esaldiak kantatzen, eta ikusi dugu beraz publikoak goxetu ditzena. Orain 2025an Bizpahiru hilabeteko pausa hartuko dute berriro uholtzetara igoaitzin. Erraiteko 3 izanen gira, beraz 2026an. Batek utziko du, beraz segituko dugu bakarrik euskaraz, are ginen dia pixka bat frantses, baina hori utziko dugu. Eta nahi ginuke berba albuma bat atera, ez dut txobera ejanen, baina baitugu ez da baida batzuk, eta ikusiko dugu. Eraiketan zenbat tiro leherketa zabaldu da beldurra. Askotan entzunen dugun taldea izanen da ziur, RTZ kolektiboa ikusentzuleok, raparekin gaurko agurra, bihar arte!